Edozein ikaskuntza prozesu, egitetik, sentitzetik, bizitzetik azkenean, zenbat eta hurbilago egon, orduan eta errazago eta eraginkorrago bihurtzen da. Konfusio jakitunak duela urte asko esana da. Entzun nuen eta ahaztu zitzaidan. Irakurri eta ulertu nuen. Egin eta ikasi nuen. Milaka aldiz errepikatuta ere, sentitu ezik, bizi ezik, zail geureganatzen dugu. Gustoko gauzak eginez, lagun artean, zentzua emanez, berehala eta betiko ikasten da. Herri honek bere kulturan, bere burua definitzeko manera da hizkuntza. Herri hau da Euskararen herria eta hiztuna dira Euskararen jendeak. Beraz, garbi dago, identitate bat dago. Herri honek bizirik iraun badu, 21. mende arte da, preziski beti jakin duelakoz bere identitatea hizkuntza zela. Eta horregatik atxiki dio. Gabriel Aristi euskaltegian gure nahia betidanik izan da euskara ikastea prozesu bizia izatea. Hau da, harreman sareak sortzea ikasle, irakasle eta beste euskaldunon artean. Aldela ikasleen nahiak, zaletasunak ezagutu eta euskalduntze prozesua parametroietan bideratzea. Gainera, ikaskuntza bizia bada askoz eragingarriagoa da. Ikasleak bizi badu bere prozesua askoz lehenago egiten du aurrera, eta gainera, motibagarriagoa da, ikaslea besteekiko erantzunkizunean murgildu egiten delako. Bestalde, gure ingurua, Bilbo handia, zeharo erdalduna da, eta gurera datozen ikasleek ez dute inolako aukerarik euskaltegitik kanpo, beraien eguneroko egitekoetan euskaraz aritzeko. Eta gure helburua bada ikasleak prozesuaren hasieratik bere eguneroko esparruren batean euskara behar izatea, horixe baita prozesua bera gehien erraztuko diona. Eta gainera, pixkanaka, hizkuntza berria eta hizkuntza berriaren herria ezagutu ala, honen aldeko aukeraketa egitera eramaten duena. Hizkuntzaz gain, euskararenak diren kantariak, idazleak, historia, kondairak, euskara jendeak, azken finean, ezagutzea askoz motibagarriagoa da hizkuntza aseptikoki ikastea baino, eta kontestu horretan jarri genituen martxan tailerrak. Euskal kantagintza kantagintzatik hainbat kantu simboliko eta gure identitatea eta adierazten dutenak eta gure identitatearen zatia diranak eta kulturaren partea diranak ezagutu. Eta horien bitartez, eta horrekin batera, nonbait, lehenengo kantuak ulertu, bere kontestu historikoan kokatu, eta, bide beretik, nonbait, Euskal Herriko historiaren errepasotxo bat, eta nonbait, kulturaren ikuspuntutik eta kantagintzaren ikuspuntutik egin. Baina, niri kantu egile eta kantu zalen naizenez, gehien interesatzen jatana da, kantuen zergatiak eta kantuen funtzio sozialak eta azaltzea eta aztertzea eta nunbait espiritu kritiko batekin aztertzea. Hori da pixka bat gure taileraren funtsa. Josu Zabalak bihotzean dauka musika eta hori transmititzen digu. Eta beti klasetik irten garenean guk beti esaten dugu berdina. Beti bezala klase magistrala. Blogak ezagutzeko gogoa nuen, baina ez nuen denborarik aurkitzen, lana, familia, euskaltegia, eta haranon euskaltegira etorri eta berton euskara ikasi eta blogak egiten ikasteko aukera aurkitu nuen. Egiten ditugun txangoak edo izaten ditugun hitzaldiak eta klasetik kanpoko jardunaldi guztiak eta blogean ere biltzen ditugu.
Gure lana izaten da, hasieran teknika aldetik zerbait ikasi behar du, nola igo audioak, nola igo bideoak eta nola editatu, eta gero beti argazkiek eta bideoak eramaten dute testu txiki bat, non azaltzen den, zer egin den, zer gertatu den edo zer gertatuko den. Administrazioko hizkuntza eskakizunetan, egan, perfiletan eta barretan, ikaslei zuzen hitz egiteaz gain eskatzen diete aberastasuna, natural hitz egitea, erregistroak bereiztea, baina hori ez da ikasgeletan ikasten. Normalean gainera ikasleek ez dute ingururik egiteko euskeraz, orduan galdera da nun ikasi, nun egin. Beti gustatu izan zaizkit gauza hauek egitea, adibidez mahaia prestatu, edo zerbitzea, edo ardon bat dastatu. Poliki zabaltzen baduzu, aparra da jausten dana, bai? Eta aparra bai azken momentuan, baina ez hasieran. Jaia da beste esparru garrantzitsu bat Gabriel Arestin. Jaien bidez denok ondo pasatzeaz gain, ikasleek hizkuntza arazoak alde batean ustea lortzen dute eta hizkuntza jende artean harremantzeko bitarteko hutsa izatea lortzen dute. Jaietan komunikatzea da importanteena. Zuzentasuna, adierazteko gaitasuna, bigarren mailakoak dira eta hori oso importantea da. Azken finean, egoera desinhibituetan nola egiten duzun baino, zer adierazi nahi duzun. Hau da, horren kezka izatea oso onuragarria da prozesurako. Ahaztu gabe, jaietan harreman sare naturalak sortzen direla. Ikasgela barruan sortu ezin direnak. Eta sare horiek naturalak izateagatik, ikaslek aukeratuak izateagatik, denboran iraun egiten dutela. Eta ikasgela batean ezin da halako fenomenorik lortu. Zer nahiago duzu? Txokolate ala porru patata? Tailer honetara etortzen direnak batez ere psikologia, pedagogia eta magisteritzako ikasleak izaten dira. Edo bestela seme-alaba txikiak dituzten gurasoak. Hasieran beldurra ematen du mikroak, baina 2 edo 3 aldiz hitz egin eta gero ahaztu egiten zaizu. Nire gustatzen ez zaidana da, nik esaten dudana grabatu eta gero entzutea. Orduan bai jartzen naizu hori. Irratia oso komunikabide erakargarria da, berez, eta normalean ikasleak gustora geratzen dira, gogotsu, errepikatzeko. Azken finean, gure helburua da irratsaio bat egitea, ez? Trimestraren bukaeran ordu erdiko irratsaio bat egitea. Magazin bat edo olako zer. Eta astero lantzen duguna da, hori, magazin batek dauzkan edukiak edo atalak. Gure euskaltegian euskalduntze prozesua egin duten ikasleek hizkuntzaz gain euskararenak diren beste ezaugarri propio batzuk ezagutu eta lantzeko aukera daukate. Gurean, plazadantzak dantzatzen ikasten dute, euskal kantariak ezagutu, beraien kantak kantatu eta ezagutzeko aukera ere badaukate, idazleak, aktoreak eta beste euskaldun asko. Guk irakasleok ikasleei euskara erabili eta praktikatu egin behar dutela esaten diegu behin eta berriro, baina zoritxarrez gure ikaslego
zabalak edo batez ez dauka hemendik kanpo, ez dauka non praktikatu edo non landu hizkuntza hori. Beraz, non lor dezake gure ikasle batek bere euskara horretan trebatzeko eta zuzentasuna lortzeko, jariotasuna lantzeko behar dituen esparru horiek. Benetan oso zaila dauka. Guk beraz bide luzea egin dugu arlo honetan eta harrokeriari gabe, baina harrotasunez esan genezake azken urte hauetan markatu lan luzea eta zabala egin dugula benetan hau lortzeko.